Badago lekua, non zure ahotsa, zure ideiak eta zure ametsak betetzen diren. San Fermin ikastola. Hemen, pertsona integrala garatzen dugu. 3 urtetik 18 urtera arteko ibilbide osoan zehar. Bide horretan, zerbitzu anitzak eskaintzen ditugu. Ikasle bakoitzaren garapen pertsonala, akademikoa eta soziala laguntzeko. Komunitate handi bat gara. Familiak, profesionalak eta ikasleak elkarrekin, helburu beraren alde. Ikastola bizitza partekatzeko espazioa da, non bakoitzak bere lekua aurkitzen duen. Gure helburua da gizartean inplikatutako pertsonak heztea, mundu hobe baten bila doazenak. Elkarrekin hazten gara, elkarrekin irabazten dugu. San Fermin ikastolan pertsona dugu helburu.